Josu Erkoreka segurtasun sailburuak ertzainak borrokan plataformaren jarrera gaitzetsi du. Erkoreka plataforma asindikalari leporatu dio ertzaintzako sindikatuak negoziazio mahaitik altxatzera behartu izana. Orain, lan baldintzak hobetzeko negoziazioak etenda daude. Hori bai, sailburuak adierazi duenez, lakoa prest dago ertzaintzako sindikatuekin negoziatzeko. Plataforma asindikalak antolatuta protestak egin dituzte Euskal Herriko zenbait tokitan azken asteotan. Kaixo eguerdion, Josu Erkorekak gaitzetsi egin ditu ertzainak borrokan plataformaren jarrera anker eta desegokiak. Jaurlaritzako segurtasun sailburuak plataforma asindikalari leporatu dio ertzaintzako sindikatuak negoziazio mahaitik altxatzera behartu izana. Plataformak ordea negoziazioetan parte hartu nahi du, ikusi. Gerra esapidea, espresio hori erabiltzea erabat desegokia dela horrelako dokumentu batean. Eta are gehiago oraindik lehendakariari zuzendutako dokumentu batuan. Ona litzateke hitz hori erabilketatik bazterrean ustea, eta hitza ez ezik baita ere hitz horrekin batera datozen beste jarrera gogor, anker eta desegokiak honen guztiaren inguruan, ezta? Negoziaketa borondateari dagokionez datu bat emango dizu eta argi eta garbi. Negoziaketak iraun izan du, sindikatuen ordezkaritzekin, duela hilabete eta erdira arte. Erabat gezurra da, 2012tik eta gaur arte, lan baldintzak ertzaintzaren barruan aldaketarik ez dutela izan baieztatzea. Eta RTTL erreformarenako mobilizazioek aurrera jarraituko dute sindikatuen arabera. Atzo protesta egin zuten Baionan eta ostegunean erretiro adina 62 urtera itzultzea eztabaidatuko da Frantziako asamblean. Gaurkoan Jose Ramon Becerra politikaria izan dugu gurekin egoeraren inguruan bere iritzia emateko. Txalogarria da alaitze izan duen moduan sindikatu guztiak batera joatea eta kalean egotea. Baina, zoritzarrez, seguruenez ez da izango nahikorik gobernuak egin duen erreforma atzera botatzeko. Zertarako balio duen? Nire ustez oso baliogarria da jendeak ezazteko nork egin duen eta zer egin duten, hurrengo hauteskundeetan edo dagokion momentuan faktura kobratzeko. Eta faktura Macron eta bere gobernua kalera bota eta ezkerreko indarrak boterera eraman, hori boteretik bertatik atzera botatzeko. Bestela ez dago irtenbiderik. Bitartean Nafarroako Parlamentuko negoziaketek aurrera jarraitzen dute. Orain badirudi PSN-eko Meratxibitek Uxue Barkosekin akordioa lortu duela eta geroa bai izango dela Nafarroako Parlamentuko buru. El Partido Socialista va a ser generoso de cara a llegar a un acuerdo y, por lo tanto, pues les hemos trasladado que el Partido Socialista cede la presidencia del Parlamento a Gero Abay, como digo, en aras a llegar a un acuerdo y en avanzar en la consecución de ese acuerdo. Seguimos trabajando y avanzando en todos los contenidos en torno a una reedición de las instituciones y del gobierno que dé continuidad a lo iniciado la pasada legislatura. He de decir que hemos recibido con satisfacción el hecho de que el PSN haya reconsiderado su posición en una cuestión doble e importante como es la pluralidad de la mesa del Parlamento y ha reconsiderado su actitud también con respecto a la presidencia del Parlamento en ese acuerdo que Gero Abay planteó desde el primer momento. Eta Nafarroako gobernuak sexu erasoenakako kanpaina aurkeztu du auzoetako eta herrietako jaien denboraldia hasi berritan. Kanpaina honen bidez gizonen inplikazioa lortu nahi du Nafarroako gobernuak. Nafarroa jaia da erasotzaileak stop izenburupean 3 protagonista nagusi ditu kanpaina honek. Aimar Oroz futbol jokalaria, Kutsi Romero abeslaria eta Unai Laso pilotaria. Emakumeen eta gizonen arteko errespetuzko eta berdintasunezko jai eredua aldarrikatu dute hirurek kanpainako iragarkietan. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Erkoreka segurtasun sailburuak gaitzetsi egin ditu ertzainak borrokan plataformaren jarrera anker eta desegokiak. Jaurlaritzako segurtasun sailburuak plataforma asindikalari leporatu dio ertzaintzako sindikatuak negoziazio mahaitik altxatzera behartu izana. Plataformak ordea negoziazioetan parte hartu nahi du, ikusi.
gerra esapidea, espresio hori erabiltzea, erabat desegokia dela horrelako dokumentu batean. Eta are gehiago oraindik lehendakariari zuzendutako dokumentu batuen. Ona litzateke hitz hori erabilketatik bazterrean ustea, eta hitza ez ezik baita ere hitz horrekin batera datozen beste jarrera gogor, anker eta desegokiak honen guztiaren inguruan, ezta? Negoziaketa borondateari dagokionez datu bat emango dizuet argi eta garbi. Negoziaketak iraun izan du sindikatuen ordezkaritzekin duela hilabete eta erdira arte. Erabat gezurra da 2012tik eta gaur arte lan baldintzak ertzaintzaren barruan aldaketarik ez dutela izan baieztatzea. RTT erreformaren aurkako 14. mobilizazioaren ondoren, sindikatuek esan dute borroka jarraituko dutela. Hauek emandako datuen arabera, Baionan 6.000 herritarrek hartu zituzten kaleak. Ostegunean Frantziako Asamblean erretiro adina 62 urtera itzultzeko Liot taldearen lege proposamena eztabaidatuko dute. Présidentielle qui tente déjà de trouver les articles de la Constitution et tous les moyens pour que l'abrogation de la loi ne soit. Nous contestons également la retraite, la question de la retraite anticipée pour carrière longue. On va leur envoyer des laxatifs. Comme ça, ils ne vont pas sortir de notre loi. Pour Emmanuel Macron et son gouvernement, cette niche parlementaire inquiète la minorité présidentielle qui tente déjà de trouver les articles. Erakundeen arteko komunikazio hutsegiteek eragin zuten babes falta Gasteizko hilketa matxistan. Josu Erkorekak, segurtasun sailburuak adierazi duenez, erakundeak ez dira gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Izan ere, protokoloak dio derrigorrezkoa dela gizon atxilotzea urruntze agindua urratzen badu. Naiz eta bikotekideak salaketa kentzeko nahi izan. Bestalde arartekoak neurri gehiago eskatu ditu emakumeekin diharduten ertzainak enpatiaz aritzeko. Maiatzaren 28an Maialen Mazonen gorpua aurkitu zuten Gasteizko aparta hotel batean. Bere bikotekide ohia atzilotu zuten Zaragozan ihes egiteko nahian. Gertatutakoaren ostean Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Bertan adierazi zuen ez zela erraza bere burua arriskuan ikusten ez zuen biktima bat babestea. Astearte honetan sailburua berriz azaldu da gertakariaren zehetasun berriak azaltzeko. Erkorekak aitortu du erakundeak ez direla gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Argi dago erakundeak hor huts egin dugula. Esan dudan moduan, huts hori, gure ustez, komunikazio huts ezberdinen konkatenazio baten ondorio dira, eta ertzaintzak bere lana egingo du, aztertzeko zer gertatu den, zertan gure protokoloak, prozedurak hobetu daitezken. Horrez gain azaldu duenez, ertzaintzak indarkeria matxista pairatu duten emakumeen arrisku maila neurtzeko erabiltzen duten EBA sistema berrikusteko lanetan dabiltza. Hori bai, azpimarratu du, Gasteizko hilketa matxistaren aurretik hasi zutela. Bestalde, arartekoak neurriak eskatu ditu biktimekin diharduten ertzainak enpatia zaritzeko. Zenbait kasu aurkeztu ditu arartekoak, azpimarratzen dute kasu horietan ertzainek jokabide okerra izan dutela biktimekin, enpatia ez azalatzen du hain zuzen ere. Besteak beste emakume batek salatu zuenez, Durangoko ertzain-etxera salaketa jartzera joan zen genero indarkeriagatik, baita babes neurriak eskatzera ere. Hartatu zuen ertzainak uko egin zion babes neurrien eskaera tramitatzeari, lesio fizikorik ez zegoela argudiatuta. Behin eta berriz saiatu zen, eta zenideak galdegin zion idatziz adieraztea ez zuela eskaera bideratuko. Soilik orduan onartu zuen ertzainak tramitea egitea.
Salatzailearen kexaren ondorioz polizia zigortu zuten. Bestetik, bigarren greba eguna egingo dute Gasteizko Mitxelineko langileek. Astelehenean grebak 193ko jarraipena izan zuen zentraleko iturrien arabera. Lantegi gasteiztarrak 3.300 langile biltzen ditu, beraz 3 ekoizpen txandatan nabaritu zen deialdia. Azken honetan, bigarren greba eguna egingo dute, goizean mobilizazioa egin dute fabrikaren inguruan eta arratsaldean berriz manifestazioa egingo dute Zaramaga auzotik. Gasteizko Mitxelineko langileek bigarren greba eguna egin dute asteazken honetan. 3 ekoizpentzandetan piketeak izan dira. Hau da, goizeko 5etan, eguerdiko ordu batean eta gaueko 9etan. Astelehenean egin zuten bezala goizeko 8:30 mobilizazioa egin dute Zaramagan kokatuta dagoen lantegiaren inguruan. Horrez gain arratsaldeko 6etan manifestazioa abiatu da lantegitik Martxoak 3ko plazara. Lehenengo greba eguna ekainaren 5ean izan zen eta 193ko jarraipena izan zuen. Larun batean eta hurrengo astelehenean, ekainaren 10ean eta 12ean urren aurre ikusita daude beste 2 greba egun. Hala ere, ostiral honetan bilera egingo dute Mitxelineko zuzendaritzarekin. Gasteizko lantegian gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia, hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek, langile batzordearen babesik gabe. Comisiones Obreras, UGT, CESIF eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian ere greba deialdia egin dute, Lasarte Horian 500 langile daude. Kasu honetan lana uzteko deia langile batzordeak egin du, LAB, Comisiones Obreras, UGT, ELA eta CESI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean. Mitxelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldataren kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Eta Gasteizko Tranbiako langileek elkarteratzea egin dute gaur goizean parlamentuko atarian lan baldintza hobeak eskatzeko. Ekainaren 16 arte lanuzteak egingo dituzte. Azkenean negoziatzen ari gara lantxanda berriak salburuako luzapenarekin eta enpresak orain arte egindako proposamenekin ez gaude guztiz ados eta orduan hori dela eta konbokatu ditugu paro hauek eta aurrera goaz beraiekin. Ekarpenak ari dira jasotzen hezkuntza lege proiektuaren inguruan Legebiltzarreko hezkuntza batzordean. Euskal Legebiltzarraren Kontseiluak jakinarazi duenez, 33 ekarpen aurkeztu dituzte eta azaldu duenez, euskara ardatz duen sistema zer den zehaztu behar du hezkuntza legeak. UGT eta Comisiones Obreras legearen aurka agertu dira. Bokazioa eta egiteko modua eta bidea izan dela hezkuntzako eragile nagusiekin hizkuntzaren korapiloa askatzen saiatzea. Zer esan nahi du euskara ardatz izateak, zer esan nahi du euskararen inguruan artikulatuta egoteak. Uste dugula definiziorako garaia dela eta guk dakarkiguna orain arte hezkuntzako eragile nagusiekin eta gehiengo sindikalarekin adostutakoa dela.
Egitate ariketa bada eta justizia ariketa bada. Eta justizia ariketa da herritar guztiek eskubidea dutela bi hizkuntzak ezagutzeko. Eta hezkuntza sistemak, hezkuntza eskubide hori bermatuko badu, hezkuntza sistemak tresnak eman behar dizki herritarrei bi hizkuntzen jabekuntza egokia izan dezaten, eta gero beraiek erabakiko dute zein hizkuntzatan biziko diren. Bitartean Nafarroako Parlamentuko negoziaketek aurrera jarraitzen dute. Orain, badirudi PSN-eko Merat Txibitek Uxue Barkosekin akordioa lortu duela eta geroa izango dela Nafarroako Parlamentuko buru. Txibitek eta Barkosek parlamentuko maila sortzeko alegina egin dute. Eta geroa bai, Nafarroako Parlamentu berriaren burua izatea hitzartu dute. PSNek azken 4 urtetan bezala Nafarroako Parlamentuko presidentziari uko eginen dio eta geroa bairen esku utziko du. Seguimos trabajando y avanzando en todos los contenidos en torno a una reedición de las instituciones y del gobierno que dé continuidad al inicio de la pasada legislatura. He de decir que hemos recibido con satisfacción el hecho de que el PSN haya reconsiderado su posición en una cuestión doble e importante como es la pluralidad de la mesa del Parlamento. Legealdi berrian foru gobernua berrargitaratu nahi du PSNek, zurekin Nafarroa koalizioarekin batera. Bildurekin negoziatu nahi ez badu ere, edozein kasutan, prozesua burututa bere investidurako EH Bilduren abstentzioa beharko luke Txibitek. El Partido Socialista va a ser generoso de cara a llegar a un acuerdo y, por lo tanto, pues les hemos trasladado que el Partido Socialista cede la presidencia del Parlamento a Gero Abay, como digo, en aras a llegar a un acuerdo y en avanzar en la consecución de ese acuerdo. Ekainaren 16an erabakiko dituzte taldeek parlamentuko mahaiko bortzkideak. Lehendabizi lehendakaria. Ondoren 2 presidente ordeak eta azkenik 2 idazkariak. Bozketaren dinamika kontuan harturik, Gero Abaiko hautagaia izanen da presidentea. Presidente orde lehena PSN-koa izanen da eta bertzea UPN-koa. Azkenik, idazkari bat eskuineko alderdikoa izanen da, eta bertzea EH Bildukoa. Bileran Iruñeko udalaren inguruan ere solastatu ziren. Txibitek Barkosi erran zion, ontzat jotzen duela Gero Abaik proposatutako 3. bidea, baina ez duela hasiron alkate eginen. Orain Donostiara egingo dugu salto, Udalerriko lankidearekin bat egiteko izan ere, 4 hilabeteren ondoren amaitu dituzte Donostiako pasealeku berriaren obrak, eta hau berriro ireki dute oinezkoentzat eta ibilgailuentzat. Zenolako lanak egin dituzte udane? Azken ukituak emanda ibilgailuentzat eta oinezkoentzat ireki dute Donostiako pasealeku berria, hemen ikus dezakezuen bezala, goizean goizetik herritar pila ibili da eta baita ibilgailuak ere, aparkalekuak ere herritarren eskura jarri dituzte. Dagoeneko hori bai eta ordaintzeko makinarik ez da. Donostialdeko pasealeku berriari buelta emateko ohitura zuten herritarrek berriro egin dezakete, ibilbidea 4 hilabetez itxita egon ondoren. Otsaiaren 6tik ekaina hasiera arte itxita izan da, ibilbidearen erdialdean mendiegala sendotzeko lanak direla eta. Azken ukituak amaitu ondoren, ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da berriz ere erdiguneko ibilbide horretan. Mendi mazela ez egonkorrena indartu dute, azken urteotan arket jausiak izan baitzira eta hormigoizko behin-behineko hormak jarri behar izan dituzte. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua dizatea paseo berria bere horretan usteko. 110 inguraketa jarri dira orotara, batzuk 40 tonako kablez eginak mazelari eusteko, eta beste batzuk hegalean metalezko sareari eutsiz, harririk ez erortzeko.
Horiala Hormaren onduan pare bat bolardo jartza baino ez da falta. Datozen egunetan iritsiko direnak, baina gainerako lanak amaitu direnez, pasealeku berria irekitza erabaki da. Bolardo horiek joango diren espazio txikia esituz. Obrak 726.000 euroko aurrekontua izan du, eta Hormigoizko horma batez babestuta zegoen 100 metroko luzera zuen zonari eragin dio, erortzen ziren harriek oinezkoengan eraginek izan ez ezaten. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek, eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Otsailean hasi ziren lanek Biribilgunetik Oteizaren eskulturarako ibilbide ixtea behartu dute, segurtasun arrazoiak medio, baina esan bezala berriz ere ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da behin lanak amaituta. Bestalde, Zubietako Erraustegiaren irregulartasunak ikertzeko kanpo auditoria bat egitea proposatu dute. Legebiltzarrean izan da Gorka Bueno Ekopol taldeko kidea eta Erraustegiaren inguruan dagoen gardentasun falta salatu du. Zer gehiago dakigu? Ekopol taldeak egindako ikerketek erakusten dute Zubietako Erraustegiak dituen datuen inguruko gardentasun falta, besteak beste labeen temperaturen goraberen eta geldialdien inguruko intzidentzien eta anomalien berri eman ez izana, kontrol falta eta legeztatze prozesuan atzemandako irregulartasunak. Otsailean Ekopolek argitaratutako txostenaren arabera Zubietako Erraustegiak 2000 aldiz baino gehiago gainditu zuen kutsadura muga 2020 urtean eta gaineratu dute erraustegiari ez diotela eman energia valorizazio planta bat izatearen ziurtagiririk. Datu horiek azaldu zituen Gorka Bueno Ekopol taldeko ikerlari eta EHUko irakasleak atzoko egunean legebiltzarrean eta bertan gardentasun falta salatu zuen. Hala, proposamen bat egin du, kanpo auditoria bat egitea, ikertzen jarraitu eta analisi bat egin ahal izateko. Babesa eman diote Elkarrekin Podemos eta EH Bildu alderdiek aldiz EAJak ezbaian jarri du ikerketa horien sinesgarritasuna. Eta Eusko Jaurlaritzak ingurumen hezkuntza bultzatuko du herritarren artean. Ingurumen hezkuntza hezkuntzako komitatearekin eta gizarte eragileekin batera bultzatzea erabaki du. Jasangarritasunaren eta osasunaren sustapenaren kultura berri baterantz aurrera egiteko asmoz eta antolaketa eta hezkuntza kalitatearen eredu berrien garapena jartzen du jomuan. Hezkuntza ez formalaren eremua lehenetsiz. Ze urrats emango dituzte? Jaurlaritzak ingurumen hezkuntza bultzatzaren eta herritar guztiengana hedatzaren alde egin du eta ez soilik enpresen, instituzioen edota hezkuntzaren arloan. 6 lerro estrategiko zehaztu dituzte eta honako gai hauek jorratuko dituzte. Jasangarritasunerako ingurumen hezkuntzaren arloko berrikuntza, prestakuntza, gaikuntza eta ezagutzaren kudeaketarako zentroaren sorrera, hezkuntza agenda 2030aren aldeko bultzada eta ikastetxe jasangarrien zigilua, bestalde eraldaketa digitala jasangarritasunerako ingurumen hezkuntzaren kanal digitalaren bitartez, hezkuntza komunitatearen parte hartzeko tresnen garapena edota bestalde ikastetxe jasangarrien edapena eta hezkuntza planekin konektatzea eta lerrokatzea. Helburuen artean dute euskal herritar guztiak jasangarritasunaren kultur berri honen trantsizioan bultzatzea eta horretarako Arantxa Tapia Jaurlaritzako ingurumen sailburuak adierazi ditu honakoak. Kalitatezko antolamentu eta hezkuntza eredu berrien garapenean jarri genuen gure begirada, gure arreta eta hezkuntza ez formalaren eremuari lehentasuna eman diogu. Larrialdi klimatikoaren eta gainerako ingurumen erronken kudeaketa integrala eginez eta aukerak aztertuz eta baliatuz. Udane agurtu eta beste gai batekin goaz izan ere, hilabete bat baino gehiago greban egon ondoren Hollywoodeko gidoilarien sindikatuak behin-behineko akordioa lortu du. Honi esker soldaten igoera eta gizarte segurantza hobetzea lortu dute besteak beste. Hollywoodeko aktoreek ere grebarako deia egin dute eta asteazkenean hasiko dira akordioa negoziatzen.
Bestetik, Bilboko udalak antolatzen duen Rafael Mikoletak euskarazko ipuinen lehiaketak 8 eta 16 urte bitarteko ikasleek idatzitako 14 kontakizun saritu ditu. Bilboko udalak antolatzen duen Rafael Mikoleta lehiaketak, euskarazko ipuinen lehiaketak 8 eta 16 urte bitarteko ikasleek idatzitako 14 ipuin saritu ditu. Beste edizio bat, aurten ere, eta dagoeneko 35 dira. Imaginatu eta idatzi dituzuen istorioekin gu harritzea lortu duzue berriro. Fantasia, abentura edo fikzioa, baina errealismoa ere bai, ardura handiko gaiei heltzeko orduan dela anorexia edo dela gerra. Lehiaketak 9 kontakizun ere nabarmendu ditu eta ipuin sarituekin liburu bat argitaratu dute. Aipatutako liburu hori irabazleen artean banatu da, baita udal ikastetxe eta liburutegitan ere. Euskarazko ipuin lehiaketaren 35. edizioa izan da, eta guztira 1004 ipuin aurkeztu dira. Beti esaten dugu baita ere gauza bera, baina parte hartzea da gauza garrantzitsuena. Denak ezin dugu irabazi, baina bai denak parte har dezakegu eta hori benetan da geutzako importantea. Rafael Mikoleta lehiaketaren helburua da euskarazko irakurketa eta idazketa sustatzea Bilboko lehen hezkuntzako eta derrigorrezko 2. hezkuntzako ikasleen artean. Ipuinek hainbat gai jorratzen dituzte, adingabeen sormen agerian utziz, fikziozko eta abenturazko kontakizunen bidez, edota gerra, anorexia, diskretasuna eta empatia edo ausardia eta beste balore batzuk gogo eta gai hartuta. Gogoetak, kasu askotan zegoen bizipenen gainean, erakutsi zer garrantzi duten balioek zuen eguneroko bizi moduan. Izan ere, adiskidetasuna, errukia, empatia, zintzotasuna eta ausardia izan dituzue gai, eta errespetua ere bai. Dela inguruan ditugun pertsonen alderako, dela ingurumenaren alderako. Eta 12 orduko jazz ekitaldia antolatu dute Gasteizen 46. jazaldiaren harira. Musika, festa eta doako jardunaldia da. Uztailaren 2-tik 8 izango da Zurbano Mendizorrotzan, hiriburuko kaleetan eta Silken Vitoria hotelean besteak beste. Eta kiroletan, A2 pilota elkarteak San Fermin pilota txapelketako 2. edizioa aurkeztu du. 6 bikotek hartuko dute parte eta uztailaren 5ean jokatuko da finala Labriten. Eta eguneko elkarrizketa gitartea zabalduko diogu orain gaurkoan Txefi Rokorekin egin dugu hitzordua. Labeko idazkaritza antirrazistako idazkariarekin.
12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Josefina Rocom, Labeko idazkari antiarrasista, ondo etorri. Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta tira ez, iazko ekainean, berazken kongresuan Labek onartu egin zuen ez, idazkaritza antiarrazista bat eratzea bera, iritsi eginda eta zu izendatu zaituzte idazkaria ez, arlo berri horretan nola heltzen diozu erronka berri honi? Bai, pasaden biltzar nagusian Labetik erabaki genuen idazkaritza berri bat garatzeko, gure asmoa da langileren migratu eta razializatuaren egoera ezberdinak ondo erantzuteko sindikal tresna bezala bere eskubideak eta antolakuntza kolektiba hobeto kudeatzeko. Bai, ez, gainera esan dugun bezala ez orain gutxi zenuten aurkezpena bera, eta egia da, ez, hauteskunden testuinguruan iritsi zela, justu, agian gurean ez da inbeste, baina Espainiara begira, ez, zer kolore gailendu egin ziren, horrek ere arduratu egiten zaituztez eskuinaren gorakadak, batez ere ez, lotura ere badaukalako zuek lan egiten duzuen arlo horretan. Bai, zoritxarrez, munduko mailan, Europako mailan eta Espainia mailako ere argazki oso txarra da. Gaur egun eskuinako arrakada, fasismoan eta arrazakeria gero eta gehiago erreproduzitzen ari dute jendarte esparro guztietan. Egia da, Euskal Herrian beste egoera daukagu, baina adi egon behar gara tendentzia hori aurre egiteko eta tresnak eraikiko behar dugu elkarrekin erantzun kolektiba bat emateko. Gainera, horrekin lotuta ere badago ez, nola gaur bertan ikusi dugun albistea, Espainiako poliziak jaiegunak eskaini dituela ez, Irunen atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera ez, horra agertzen zen agirian nola X migratzaile kopuru atxilotzagatik, beste hainbeste jaiegun izan ez, nola erreparatzen diozue halako erasoei bere horretan? Zoritxarrez, gaurko albiste ez da gauza berria guretzat. Egunero, administrazioetik, poliziatik, arrazismoak erreproduzitzen dute. Eta, egia zan, beldurra ematen dit, zelako impunitatea maila, premio eta kastigo logika horiekin funtzionatzen dute. Ez da gauza berria, hainbat Euskal Herriko lekuetan, eragile sozialetik, salaketak egiten ari dute, abuso polizialaren aurre egiteko, kontrolean perfil etnikoa razialagatik, eta, bai, Irunen Daiako muga, baina herriko auzoetan eguneroko gauzak da. Solo falta da San Franciscora joateko, eta, zoritxarraz, da egoera oso preokupantea, eta azkenean da gaurko jendarteko sintoma bat da. Gu sindikatu bezala, adi egon behar gara, eta salaketa hori oso importantea dira, ez? Azkenean, pertsona guztiak, eskubide guztiak izan behar dute, baina arrazismoarekin, abusuekin, arazoekin oso erronka handia daukagu. Gainera aipatzen zenuen bezala, ez dira gauza berriak, baina tira ez, horren aurka ekarpena egiteko ere ez, hor da sortu berri duzuen idazkaritza. Konta iguzu, Josefina, zeintzuk diren ez, idazkaritza berriaren bete behar nagusiak? Gure asmoa da egoera ezberdinak, zapalkuntzak ezberdinak eta kapitala eta patronala txantaiak ondo irakurtzeko eta langile migrante eta razializatuekin erantzun kolektiba lantzeko. Bai, antolakuntza kolektiba, ekintza soziosindikala, eta bai, gure etxe barruan, sindikatu guztietan, tresna antirrazista edo betaurreko antirrazistak guztitzeko.
azkenean gu sindikatu bezala ardura politika bat daukagu, eta guretzat oso garrantzitsua da tresnak erabilgarriak eraikitzeko eta langileekin eta proiektu guztiekin lantzeko konpromisoekin. Aipatzen genuen hasieran ez, nola orain dela urtebete hartu zen hauxe sortzeko erabakia, zergaitik edo nolakoa izan da prozesua ez, ona heltzeko? Egia da, gaur egiten ari gara idazkaritza berriari buruzkoa, baina ez da ondorio magiko bat, ez? Ez da zerotik. Azken urteetan Euskal Herria leku ezberdinetan eta sektore ezberdinetan prozesoak eta borrokak oso potenteak egon ginen, laguntzen, eta prozesoan bertan langile migrante eta razializatuan gero eta gehiago presentzia daukate. Eta, gu sindikatu bezala zorga koloniala bat daukagu eta gure asmoa da erreparatzeko, baina zorgaren apartez gu errekonozituko behar dugu ekarpena soziala eta politikoa langile horiek egiten ari dute egunero Euskal Herrira. Orduan, ikuspuntu hortik, guretzat oso importantea da langileek eta borrokak hori ikasteko, eta, sujeto politikoa eta sujeto protagonista bezala sindikatu barruan bere lekua emateko. Hainbatetan aipatu duzuen bezala ez, asmoa baita antiarrazismoa sindikatuan modu transversalean egotea, nola egin daiteke hori izan ere ez, bada berritzailea ere. Bai, gu oso kontzienteak gara gauza pilo ikasteko daukagu, gauza pilo dez eraikitzeko, dez ikasteko daukagu ere bai. Idazkaritza antirrazista eta edo sindikalgintza antirrazista lan potentea egingo dugu, edukiko dugu langile migrante eta razializatuekin, baina ez bereziki berarekin. Guztiok gure egunerokotasunean erreproduzitzen dugu beldurrak, aurreiritziak, arrazismoak, eta daukagu aurrera begira ibilbide luzea, lan pilo egiteko, elkarrekin, bakoitzak bere buruaekin, eta kolektiboan, egoitzetan, esparru guztietan antiarrazismoa bustitzeko, eta eskubidea guztientzat, antolakuntza guztientzat bultzatzeko. Azkenean, gure ustez, bai feminismoekin erabaki genuen ere idazkaritza feminista bat sortzeko orain dela urte batzuk, eta orain gaudez, idazkaritza antirrazista bultzatzen ere bai, gu erabaki honekin sindikatu hobeto edo bide hoberena joaten ari gara, ez? Koherentziagatik eta, justiziaren alde joateko. Bai, ez eta sortzen diren beharretatik horrexegatik esaten didazu ere ez nola lan potoloa baden egiteko, ez? Nondik hasi edo nola funtzionatuko duzu ez, erronka berri hauei heltzeko? Gure, idazkaritza honekin gure asmoa da lan hori nortasuna bat emateko azpiegitura, sindikatuaren azpiegitura osoa, gure sindikatoa handia da, jende piloa gaude, federazioak, idazkaritzak, arloak, eta asmoa da, modo transversala edo zeharla errotasunaren ikuspuntotik lantzeko. Daukagu idazkari bat, lantalde bat, asmoa da langile migratu eta razializatuaren sare bat lortzeko, eta gero, pertsona guztiak, ardura ezberdinekin eta leku ezberdinetik bere konpromisoa hartzen ari dute, lan ildo hori aurrerantz emateko. Bai, ez bainera plan estrategikoa, ez, baduzue pentsatuta, ardatz nagusi ditu, oker ez banabil zeintzuk dira horiek? Bai, oso pozik gaude, ja daukagu erabaki politika bat, eta daukagu plan bat. Gainera daukagu gure lehenengo plane antirrazista bat,
plan hori da prozeso kolektibo ondorio bat, egin genuen prozeso parte hartzaile bat, eta gure asmoa da, udan ondoren ja, pauso zehaztuta emateko 4 dimentsioe modo paraleloan eta integralean landuko ditugu. Alde batetik guretzat oso importantea da, oinarria bezala, kontzientzia sindikal antirrazista pulsatzea, guztiok, gure egunerokotasuna erreproduzitzen gara elementuak arrazistak, aurreiritzeak, beldurrak, eta oso importantea da tresnak erabiltzea, identifikatzeko, deseraikitzeko, azkenean gu egunero egiten ari gara lab, eta gure irekitasuna importantea da hori elemento negatiboak desmontatzeko. Gero langile migrante eta razializatuari bere leku propioa emango digute, diegu, sare sindikala antirrazista langile migrante eta razializatuekin artean elkar ezagutzeko, errekonozitzeko, artikulazioa egiteko, ez geto bat bezala baizik eta esparru propio bat gero eta gehiago federazioetan, borroketan, presentzia eta parte hartzea handiagoa joaten ari dute. Esandakoa bere aportazioa, bere ekarpena guretzat oso importantea da. Gu gaur egun hitz egiten ari gara sindikalismo berriari, eta hori da sindikalismo berria, ez? Langile zapalkuntza ezberdinetik, egoera ezberdinetik, antolakuntza kolektiba egiten ari dute. Bigarren dimentsioa da, kontzientzia lortzeko, aurrera begira daukagu erronka horrekin, baina oso importantea, egitura osoan antirrazismoa lurreratzeko. Gure egunerokotasuna funtzionamentura, kanala, komunikazioak, oso importantea izango da, azpiegitura birpentsatzeko eta birmoldatzeko langile guztiak gonbidatuta sentitzeko labera sartzeko. Eta, kasu honetan, formakuntza eta prestakuntza tresna politikoa eta teknika oso importantea da. Hasiko gara formakuntzako prozesoekin eta bitartekoekin, lantzeko liberazioa guztiekin, langile migrante eta razializatuekin eta afiliazioa osoekin. Esparru propioak eta esparru mistoak elkar ezagutzeko, elkar errekonozitzeko, eta, nortasuna kolektiba labeko kidea bezala lantzeko baita ere. Kontzientzia sindikala eta funtzionamiento azken, gu sindikato bezala, tresna bezala langileentzat, guretzat oso importantea da antolakuntza kolektiba eta ekintza soziosindikala antirrazista garatzea. Horregatik, esandakoa, begiak oso irekiak edukiko ditugu ekintza sindikala antirrazista langilearen egoeratik zehaztuta edo abiatuta ekintza sindikala birpentsatzeko. Borroka tresnak, ohitura sindikala, birmoldatuko behar dugu. Egia da, azken bolada honetan asko ikasten ari gara, langile migrantea eta razializatuak sektore ezberdinetik pista piloa mai gainean ipintzen dute, sindikalismo berria eraikitzeko, innovatzeko, patronaleari poterea disputatzeko beste registroekin. Hori oso importantea izango da. Eta laugarren dimentsioa guretzat, gure posiziotik, gure lekotik, Euskal Herrian eragin sozial eta politika egiteko. Bai lan baldintzak, bai lan bizitzak, pertsona guztientzat eskubide berdinak pulsatzeko eta borrokatzeko, eta bai administrazioeri neurriak politikak exigituko dugu.
Gainera, esaten zenuenaren arira ez, askotan entzuten dugu nola zaila den batzuetan ez, pertsona arreazializatuak dauden sektore prekarioetan ez, sartzea edo bertan ez, organizatzea, sindikatuen presentzia bultzatzea ez, mekanismoak berritu behar direla, aipatzen zenuen ein batean ez, nola egiten da hori, esan duzu ere ez, azken aldian irakaspen asko ere utzi dituztela sektore ezberdinetan, zintzuk dira horiek? Gaur egun, zoritxarrez, edo gure jendartearen hipokresiagatik, funtsesko sektoretan, langile migrante eta razializatuaren presentzia handia dauzkate, ez? Etxeko langilearen kasuan, landa ereduan kasuan, arrantzaleako kasuan, eraikitzeko kasuan, ostalaritzako kasuan, oso eskubide gutxiekin, arazoak eta vulnerazioa piloekin, baina aldierantziz oso lan funtseskoa egiten ari dute. Guretzat oso importantea da langile hori ez biktimizatzeko, errekonozituko behar dugu bere egoerak zehaztuta, bere baldintzak, eta nola azkenean patronala eta kapitalak erabiltzen dute egoera hori txantajea egiteko, abusoak egiteko. Baina beste aldetik bere alduntzeak borroka egiteko, antolatzeko ez da gutxi. Eta, hortik asko ikasten ari gara. Azkenean gu tresna bezala langile guztientzat, facilitatuko behar dugu eta hori gure ardura da, baldintzak langile hori protagonistak sentitzeko eta antolatzeko. Egia da, beste langileren baldintzak desberdina behar dute, azkenean egoera desberdinatik azten ari gara. Baina hori ez da signifikatzen ezin dute ezer egin. Gauza piloa egin aldute. Bai, ez baina esaten duzun horrekin lotuta dago erabat, martxoaren 8an mugimendu feministak iragarri zuen, greba feminista zeintzarekin lotutako aurrere paper funtsezkoa jokatuko duzue? Bai. Eta, kasu honetan, ez egiten ari gara greba, ez, historikoki greba bezala, baizik eta, greba lantzeko enplegu munduetan, bizi munduetan, eta, tresna hori oso importantea eta oso garrantzitsua historikoki, baina, moldatuko behar dugu kreatibidadeekin sujeto multiple aniztasunatik parte hartzea eta egoera ezberdinak bizibilidadea emateko, horizontaltasunaekin eta hori. Horretaz, aparte gainera, idazkaritza beraren aurkezpenean ere ez, Huerta de Peraltako borroka hartaz hitz egin zenuten baita ere ez, inflexio puntua izan zen ez, gerora sindikatuak hartu duen norabidari begira? Bai, noski baiet. Gaur egun guretzat Huertas de Peraltako borrokan oso inflexio punto izan da. Labeko bezala ikasi genituen gauza pilo ez imaginatu genituen. Gaur egun, Nafarroan, Tuteran eta zonalde hori sindikalizazio maila oso garrantzitsua da eta lehen ez imaginatu genuen hori. Oso potentea da langile hori konpromisoa eta kapazitatea borroka egiteko.
oso harro gaude Huertas de Peraltaekin, bestalde etxeko langileak orain dela 2 urte, 3 urte prozeso batean hasi ginen asamblada batekin larun batero, eta ja gaur egun labeko barruan daukagu sekzion sindikal bat etxeko langileari. Orduan, prozeso ezberdinetan, egoerak ezberdinetan, langile migrante eta razializatuak sindikalismo berria praktikan lurreratuta, baina eredua daukagu. Nire ustez, doble pedagogia dela. Alde batetik berarentzat sujeto politiko errekonozitzeko, baina gu sindikato bezala berari eta errekonozitzeko eta gu berdefinitzeko esperientzia konkretotik erronka daukagu, ez? Orduan pedagogia piloa daukagu ere. Ez badira esperientziak eta aipatu dituzun bezala, ez? Erronka handiak badira aurretik, bukatze aldera, ez? Zeintzuk izan gara lehenbiziko pausoak edo helburu nagusiei erreparatuta aipatuko zenituen tarteka, ez? Baina azken mesua elkarrizketa amaitzeko. Gu ez, askotan esaten dugu gure beharra da lab etxe guztiontzat izateko. Larun batean egon zen langile bat, Janet hasi zen sindikatoan, orain dela 20 urte piko garbiketa bezala, eta berak komentatu zuen, hasieratik labek etxean bezala sentitu zen. Bueno, gure asmoa da langile guztioak etxean sentitu. Elkarrekin sentitu, zaintzeko, sujeto protagonista bezala sentitzeko, azkenean hori esandakoa elkarrekin proiektua eraikitzen ari gara, eta ekarpena ezberdinak oso garrantzitsuak dira guretzat, bai koherentziagatik, bai sindikalgintza hobeto egiteko, eta, pozik gaude, ilusio pila daukagu borondade politikoa, ez beldurrari gabe, baina daukagu borondade politikoa, daukagu lantalde eta ekipo oso potentea, ilusio piloekin gauzak egiteko gauzak, eta daukagu plana, pausoak, konkretoak, hasteko. Orduan, bidean gaude. Ez hori da, eta guk bide hori gertutik jarraituko dugu, eskerrik asko gaur gurekin izatearren, hurrengora arte. Eskerrik asko zuri, Karol. Ni euskeraz ikasten ari naiz, oso urduri nago, espero dut ondo transmitituko dizuet ideiak, zeo zer badakizue non gaude. Ondo transmitutak, badaidatzen nik. Eta horra ditzi gara albisteak eren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu etarri daudela eskuragarri, gerazten du izan. Gaurko saioan, etxe bizitzaren arazo edo aferari helduko diogu. Alternatibak bilatuz, alternatiba kooperatibo edo kolaboratiboak jarriko ditugu mahai gainean. Etxe bizitza oinarrizko behar bat da, eta horren ondorioz, eskubide bat herritar guztiontzako, betetzen ez den eskubide bat. Etxe bizitza ondasun bat bihurtu da, merkaturatzeko ondasun bat eta negozioa egiteko ondasun bat, eta horri alternatibak bilatuz, elkarlanak daukan garrantzia azpimarratuko dugu. Badakizue, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Maite Belasko eta Begoña Sadabaren eskutik etxekide ekimena ezagutuko dugu eta horretarako Txantreako Orubera gerturatuko gara.
Etxekide irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da. Gure zahartzaroa nola bizi nahi dugun, askatasunez antolatu nahi dugun talde bat gara. Dena desberdina da norrere arabera, aldakin guzko forma duen mundua, buruz bera. 35 bat etxe bizitza egin nahi ditugu orube publiko batean. Gure bukaera arte bizitzeko asmoarekin. Lur zoroa administrazioarena izango da eta utziko liguke 75 urteetarako gutxi gora bera. Eta kooperatibak egingo du eraikuntza eta izango da eraikuntzaren jabe. Gu ez gara jabeak izango. Etxekideko kidea izateko lehenengo bazkide bezala sartu behar da. Eta 6 hilabete gutxi gora bera bazkide bezala izanta eta kooperatibiste guztiek onartu ezkero sartu daiteke kooperatibista bezala. 50, 60 urte bitartekoa izan behar da, fisiko eta psikikoki autonomo izan behar da, bizi testamentoa egina izan behar dugu, eta bazkide bezala sartzen zarenean, ja hasi behar duzu lanean taldean ikusteko ja bien aldetik, ja sartzeko aukera dagoen edo ez. Ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, ezegin txoria buruan, hankak airean igo nahi badezu. Eraikinean gune pribatuak eta komunitarioak izango ditugu. Pribatuak bizitokiak izango dira, eta komunitarioak sukaldea, jangela, egongela, elkarguneak, baratza, loretokigunea, eta bar. Lantalde desberdinetan antolatua gaude. Orain ditugu taldeak, ekonomia, komunitatea, zainketak, orubea, festak. Lan bakoitzean lantzen eta erabakitzen duena gero Konsejo Errektorera eramaten da. Kontseilu Errektorean osatuta dago talde bakoitzetik 2 lagun gaude. Kontseilu Errektorean. Eta hilabetean behin batzarra egiten dugu. Han eztabaidatzeko eta erabakitzeko lan taldetan landu dena. Itxasoa zeru da eta zerua itxaso, seia bederatzia izan daiteke akaso, egiberien mila biziko gera. Gure antolatzeko moduan soziokrazia aukeratu dugu. Soziokrazia modu bat da talde batean lanak banatzeko eta erabakiak hartzeko. Erabakiak kontsentsuz hartzen dira. Hilabetean 15 ordu emango dugu bolondrez moduan, beharrezkoak diren gauzentzako. Amankomunean ditugun guneak auzoarentzat ere irikitak egongo dira. Asmoa dugu auzo batean bizi eta auzoan ere parte hartu. Orduan gure guneak irikitak egongo dira eta haien gunera joango gara ere.
Kaixo, ikusentzule eta ongi etorri gaurko geltokia saiora. Gaurkoan gai interesgarri bati. Helduko diogu etxebizitzaren aferari eta hain zuzen ere arazo honi modu kolektibo eta kooperatiboan nola erantzun diezaiok egun. Horretarako, hemen ditugu 3 solaskide gaiari dagokionez, zer esan handia dutena. Hemen daukagu June San Millan, Reaseko kidea zaitugu, hori da, Edurne Egino, zuk etxekonan egiten duzu, nola ere zure lana, bertako kide zara, eta gainera Iruñako zinegotzi hori zaitugu, hori da, eta Iker Manterola, Sakana Garapenako gerentia edo koordinatzaile nagusia zaitugu. Bai, etxe bizitzaren patata beroa esango nukenik, ez? Oinarrizko behar bat dela inork ez du zalantzan jartzen, hortik eskubide bat dela ere ondorioztatu dezakegu, baino eskubide izatetik urruti dagoena gaur egun. Nola erantzun diezaiokegu, adibidez Edurne, modu kolaboratibo batean, afera honi? Bai, egia da, etxe bizitza oso larritu egin dela asko, eta gure kasuan ez da hori gure arazoa, ez? Besteek nik uste erresago hitz egingo dutela, ze gure belaunaldian aukera izan dugu iaia gehienok etxe bizitza propietatean izatea, baina guk sartzaroari begira, ez duguna nahi da bakardadean sartzarori pasa, eta ez dugu nahi ere erresidentzia batera kokatzea bukatzea, ez? Ez zaigu gustatzen bat ere alternatiba hori, pentsatzen dugu zaharrak ere ahalmen osoko pertsonak direla eta beren erabakiak jarraitzen dutela hartzen, eta gure familiak edo familia ez dutenak ez dugu nahi horrek ere zaintzea, orduan horrei ekiditeko ikusi ditugun proiektuak eta horren eskutikan eraiki dugu geurea, ez? Eta da, elkarrekin etxe bizitza berri batzuk egitea, apartamento txiki batzuk, eta amankomunean lan egiteko eta aktibitateak egiteko nahiko leku daukan halako eraikin bat, eta hor elkarrekin bizitzera joatea. Eta erantzun diezaiokegu, kasu hontan igual zuzenki etxe bizitzaren aferari erantzuten ez bazaio ere, tresna interesgarria izan daiteke etxe bizitzaren aferari irtenbide emateko, alegia merkatuak jartzen dizkigun oztopoak gainditzeko modu kolaboratiboan, kooperatiboan lan egiteak. Bai, nik uste dut beti, ez? Modu kolaboratiboan eta kooperatiboan aurrera, oztopoi aurrera egiteko beti modu bat da, ez? Etxe bizitzaren kasuan nola ez horrela da, baina egia da, eskatu behar dira ere administrazioei laguntza, eskatu behar dira orubeak, eskatu behar dira hainbat gauza, eta nik uste dut gure potereak oraindik tekla honetan ez daude hainbeste, hasi dira, baina oso modu motel batean, eta hau da aurre egiteko beste modu bat, ez bakarra, baina oso interesgarria, eta azken finean herritarrak alduntzen gara honekin ere, eta hori beti importantea da. Etxe bizitzak eta kooperatibismoak horreuki dezaken harremana ere pixkat kontraesankorra ez alda gaur egun bizi dugun gizarte kultura honetan zeinean etxe bizitza den daukagun ondare pribatu importanteena. Bai, nik uste hor haustura handia sortzen ari gerala, ez, kooperatibari buruz. Nik uste etxe bizitza hemen eta estatu mailan urte luzeetan, nik esango nuke aurreko gizaldiaren hasieratikan ondare espekulatiboa izan da, eta nun diru sarrerak ezarri eta nun gero horrekin espekulatu, hori beste herrialde batzutan ez da hala gertatu, baina hemen bai, ez, hemen oso sakon sartu digute gazte-gaztetatikan etxe bizitza propioa izan behar dugula, eta betirako, eta gero hori salduta ez dakizen bat diruetekin atera, eta bar, ez? VPO-erekin ere egin da, esan nahi dut, diru sarrera izugarri egon da estatu mailan eta gobernuak hor sartu dute, hemen esaten da, Nafarroko gobernuak agian 500 milioi euro urtean sartzen dituela jendeari laguntzeko diru etxe bizitza bat erosteko, protekzioko horiek, hori ikusi da bakarrikan jarri dela
promotoren eskuetan, ze etxebizitza gora egin dute diru maila horretan, garbi dago, ez? Eta 10-15 urte pasata gero, hori libratzen zen eta nahiz eta zuk diru laguntza izan, hori bueltatu gabe gobernuari saltu ahal izan duzu zure etxebizitza 2 edo 3 aldiz gehiagotik. Hori guztia kooperatibak hausten dute, 2 ezaugarri nagusi dituelako, ez? Batetekan irabazi animo hori ez daukate kooperatibak, bakarrikan zerbitzuak ongi eta duintasunez emateko, eta bestetikan ez dagoela propietate bat bakarra etxebizitza bakoitzeko, baizik kooperatibarenak dira, eta zuk alokairu bat ordaintzen duzu, ez? Orduan, nik uste dut haustura modeloaren haustura izugarria dela, ez? Eta ikusten duzunean beste herrialde batzuetan hori indartua izan dela, Alemanian, Austrian eta bar, konturatzen zera jendeak benetan etxe bizitza duin bat izateko eskubidea betetzen du. Eta horrez gain, dinamika espekulatu horiek landagunetan eduki dezaketen eragina da, herriak uzten ari dira, herritarra ekartzeko zer da, espekulazio dinamika horietan sartuta, landagune janaria ekoizten diren gune horien okupazioa, eta bestelako galera batzuk eta kalte batzuk sortzen ditu, ez? Eta orduan, bai kooperatibena, bai herri jabetzako edo udal jabetzako etxe bizitza horiek egiten dutena da nolabait bertan bizitza ahalbidetu, baina landagunea eta batez ere balio horiek errespetatuz, ez? Bai, eta egia da gainera nahiko, ez da superberria, ideia hau, baino bai estatuan nahiko berria da. Adibidez, Reasen izan zen 2019an non sortu zen lehenengo taldea, etxebizitza kooperatiba garatzeko eta gauzatzeko, eta daramagu 3-4 urte lan honekin, eta bai aurrera pausoak eman dugu, baina oraindik gauza pilo daude egiteko, eta batez ere, ni pasaren astean hitz egin nuen nire gurasoekin, eta hau dena lesona como de otra galaxia, ez dakit nola esan, eta oraindik, lan hori, nik uste dut sozialki, da garrantzitsuena. Zeren badakigu beti administrazioa edo joango da atzetik, ez? Baina ideia hori konpartitzeko etxe bizitza, eta etxe bizitza ez da bakarrik etxe bizitza, da bizitzeko modu bat,